15 urtekoen bata gora Donostia Pirata. Lelo hau aukeratu dugu aurtengo astu nagusi piratarako. 15 urte igaro dira 2003ko abuztuaren 11an lehen aldiz itsasora jausi egin genuenetik. Orduz geroztik pirata ugari batu zaizkigu itsasontzira eta auzolana lagun Donostia bordatzeko bide berriak irekitzen jarraitzen dugu jai herrikoi, euskaldun, askatzaile eta parekiden alde. Ehundaka piraten borondatezko lanarekin, milaka lagune gozatzen dute aste nagusia egiten dugu urtero. Inolako irabazi asmori gabe, gure hiriari eta batez ere hiritarrei eskainitako jaiak antolatzen daramatzagu 15 urte. Eta gustora egiten dugu. Gustora egiten dugu honetan sinisten dugulako. Donostiak bestelako jai eredu bat ezinbestekoa zuela uste genuelako hasi ginen. Eta berdin pentsatzen jarraitzen dugu. Aurten ere, aste nagusi pirata herrikoi eta parte hartzailea egitea da gure asmoa. Lagun askoren izerdi eta irribarearekin osatutako egitaraua prest dugu. Aurreko egunetan ikusi ahal izan duzuen bezala, jakinarazi dugu jada, zein izango den flamenkako musika eskaintza eta 12 kofradiak osatutako 12 jai egitarauak ere, kaleratu ditugu. 15. aste nagusi pirata ederetan hitza bizitzeko, ia dena prest dugu. Hala eta guztiz ere, ezin ditugu ahaztu bidean zehar gainditu behar izan ditugun 11 oztopo. 2008an, Kaia aste nagusi pirataren erdigune egin genuenetik, esaterako asko izan dira gainditu behar izan ditugun oztopoak. Eta denak ez dira izan itsasotik etorritako ekaitzak eragindakoak. Piratena bezalako herri mugimendu batentzat, pertsona anitzen borondatezko lanari esker antolatzen den herri mugimendu batentzat, izugarrizko indar zauketa da urtero-urtero administrazioarekin borroka egin behar izatea. Gure ustez, errigin mugimendu batek herritarrentzako zerbait antolatzeko asmoa agertzen duenean, administrazioaren gati jaso behar lukeena laguntzeko prestutasun osoa da. Azken finean, herritar guztiena den eremu bat erabili nahi dugu herritar guztiei irekia den jaia antolatzeko. Horren ordez, urtero jaso duguna burokrazia itogarri eta nazgarria izan da. Irizpide aldakorrak, azken momentura arte zehaztu gabeko erabakiak, norberaren poltsikoa betetzeko interesa besterik ez duten enpresak bezala tratatzen gaituzte. Eta ez lukeala izan behar. Aste nagusiaren aurretik beti errepikatzen den zerbait da hau. Eta egia da, urtero herritarron babesa sindartuta aurrera egin dugula negoziaketa administratiboen urrotzetan. Baina gaurkoan, prentzaurreko honetara ditu zaituztegu benetan kezkatuta gaudelako. Kezkatuta gaude Eusko Jaurlaritzarekin izate garen elkarrizketek ez dutelako aurrera egiten. Ez dugu adostasun bat lortzeko borondaterik ikusten elkarrizketaren bestaldean. Eta honek aste nagusi pirata kolokan jartzen du. Benetan kezkatuta gaude kaiaren erabilera adosteko Eusko Jaurlaritzarekin izandako elkarrizketetan jaso dugun jarrera ezkorrarekin. Aurrez esan dugun moduan, gure ustez, herritarrok erraztasun guztiak izan behar genituzke herritar guztiei irekiak diren ekimenak eremu publiko batean antolatu ahal izateko. Gure uste sendoa hori izan da ere, ezaguna dugu errealitatea, eta horregatik, administrazioarekin eztabaidatu eta akordio batetara iristeko borondatea erakutsi dugu beti. Irabazi asmorik gabeko mugimendu bat garen arren, kaian antolatzen dugun jaian salerosketa aktibitatea gertatzen denez, tasa komertziala aplikatzen digu Eusko Jaurlaritzak. Ez dugu ezkutatuko, ez zaigu ondire ditzen, eta ez gaude ados. Ez dugu uste borondatezko lanarekin eta irabazi asmorik gabe jai batzuk antolatzea aktibitate komertzial gisa kalifikatu beharko litzatekenik. Baina, eta hau ere esan dugu, akordio batetara iristeko borondatea da piratetan nagusitzen dena. Eta horregatik, Jaurlaritzari aurkeztu nahi genion proposamenean, onartzen dugu tasa komertzial hau salerosketa ematen den eremu eta momentu konkretutan aplikatzea. Malgutasuna da eskatzen duguna. Salerosketa aktibitate hori ematen ez den leku eta momentuetan tasa ez komertziala aplikatzea. Montaje eta desmontaje egunetan, estenatokiak edo komunek okupatzen duten eremuan. Eta horretaz gain, inolako azpiegiturarik ez dugun eremuetan tasarik ez aplikatzea. Hori da Donostiako piratak egiten dugun proposamena. Hori da Eusko Jaurlaritzari aurkeztu nahi geniona eta entzun nahi izan ez duena. Azalpenak ematen hasi bezain laster ezezkoa jaso genuen eta kezkatuta gaude. Jaurlaritzak adostasun bat eta iristeko borondaterik agertzen ez badu, ez dakigulako aurtengo aste nagusi pirata egitea posible izango ote den. Egitarau antolatu dugu, lanerako gogoz dauden 100 bolondres prest ditugu,
eta aste nagusi pirataz gozatzeko milaka pertsona daude zain. Falta zaiguna administrazioaren borondatea da. Adostasun batetara iritsi ahal izateko borondatea. Hortaz, hemendik dei egiten diogu Eusko Jaurlaritzari, Donostiako piratak luzatutako proposamena zintzotasunez berriro azter dezan. Prestutasun osoz, Donostiako piratok berriro ere baldintza hauek eztabaidatzeko prest gaudela adierazi nahi diogu. Aste nagusi pirata herritar guztien aste nagusia delako. Kairi gabe, aste nagusi pirata gure sustraietatik aldenduko litzatekelako. Gora pirata kaian!